Badakigu, ongi jakina dugu, eta gogoratu beharrik ez duzue. Iauteriak garai eta une jakin batzuri lotutako ospakizunak dira. Negukoak dira iauteriak, egu berrietatik hasi eta garizuma bitarteko ospakizunak. Garaian garaikoak ospatzea komeni da eta horrekin konforme gauden oski. Baina aztertzeko, ikasteko, pentsatzeko beti da garaia. Eta iauteriak aztergai ditugu. Nafarroko iauterien molderik famatuenak. Lantzekoa eta Iturenda Zubetakoak. Iauteri hoiek materiarik gabeko ondare deklaratzea komeni ote da. Zertarako, mesedegarri izanen ote litzateke. Txosten tekniko baten egile izan dira Carlos Irujo eta Mikel Ozkoiri, Hortzadar taldeko kideak. Eta txostenaz gainera, argitalpen bat atera dute Nafar gobernuaren panorama izeneko bilduman, eta erakusketa bat antolatu ere. Nabarreriako jauregian, artxiboren jauregian ikus litekena, eta hortxe dago ekainaren hasiera bitarte. Hori dugu mintzagaia eta hoietxek solaskideak Carlos Irujo eta Mikel Ozkoiri orain kultur arloan. Kultur arloa Euskal Herria irratian eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur aldizkaria da. Carlos Irujok eta Mikel Ozkoirik beraz enkarguz egin dute lana, baina gertatu zaie gaia eskutan hartuta aranun, orain arte ezagutzen ez genituen materialak eta dokumentoak topatu dituztela. Uste zitekenaren aurka badago oraindik ere nobedadea ez genuen dena jakina. Bueno, bai, informazio berria bai atera dela eta harritu ginen konturatzean egindako lana, orain arte egindako lana ez zela nahikorik izan nola aldatu diren inauteriak ikusteko eta jakiteko. Izan ere, Karo Barojak, 74ean egin zuen lanarekin ematen zuen inauteri hori erabat errekuperatu da zegoela eta hori landako inkesta eta landako lana eginda zegoela eta konturatu egin gara adibidez artxiboko lana egin gabe zegoela eta hor bazirela adibide datu batzuk oraindik argitaratu gabeak. Eta baita ere, eta oso harrigarria izan da, ikustean nola hori aspaldiko argazki zarrak eta ez direla erabili, ez dira bilatu ere egin, eta guk ere aurkitu ditugu. Horiek irudiak argazkiak lirateke, zer izan liteke hola, ezautzen ez genuna, edo gehiago dena, uste genuena batean gezurtatu edo beste informazioak ekartzen ditun zeratu. Principios igual akaso dokumentazioa, Barojatarrek beti eta etnografia edo etnologia munduan ezagunak oso direnak, hoien ostean oso kuriosoa da nola jende guztik iauteri hauen inguruan errepikatu, kopiatu egin du hauek esandakoa, nolabait horrekin ja dena ikertua egongo bailitzan eta akabo. Eta adibidez, Carlosek aipatu duen dokumentazioan ikusi izan dugu, Barojatarrek esan arren 20. hamarkadan ja nolabait erabat ahaztuta edo utxita zegoela indarri gabeko iauteria aurkitu izan ditugu, adibidez 1883 urteko udal ordenantzak, non justu debeku guztien gainetikan arruntena izango litzateke leku guztietan debekatzea, maskarak erabiltzea eta bar, hemengo iauterietan eta ordenantzan ordea onartzen dira maskarak erabiltzea. Bestetik ere, 15ean ere izan dugu bazegoen beste pleito bat iauteri eta herriko musikaren inguruan, eta horrek aditzera ematen diguna da iauteri hauek indarra nahiko izan dutela, bai. Besteak beste hor testimonio bat, gerra zibila amaitu berri xamarra zen, eta orduan ez da karnabala bere egin, edo horren antzespen, edo simulakro bat, zer izan zen, hura? Ez. Hori gerra bat horri zen. Gerra garaian, Iturien eta Zubietan egin zen inauteria. Izan zituzen bere problemak eta, baina egin zuten. Lantzen aldiz, erabat elkatua izan zen, Iruñetik nahiko gertu zagoen, eta agian orduko agintea nabarmenagoa izan zen herri horretan. Baina lantzen egin zen, Iturenen egin zen. Eta jarraitu zen egiten, baina bizirauteko aldatu behar izan zituzten hainbat ohitura. Batzuk jantziei dagokien,
eta beste batzuk datak eta egiten ziren eginkizunak aldatu egin ziren. Baina lortu zuten hein handi batean ere inauteriekin jarraitzea, eta hori nik uste dut dela nabarmenena aldaketak sartu zirela inauteriaren tradizioaren zikloan, herritarrek onartuak, eta zentzu horretan ohitura ez zen aldatu. Aurpegia agerian hori bat, ez da, moskadarik ez hori, beti izan da, karnabalek izan duten problema, ez da, aurpegia agerian, gerozti bai. Eta gero, egia dena da, behar bada, hor lehen da biziko arrasto horietatik, dokumento horietatik ona, oain ja balore gehiene duena, noski, txuntxurru, joaerak dira, lehen horiek agertzen dira, baina ez esklusiban, beste personaje bestelakoak ere. Ez, eta gainera ematen du, Iturenen bai izan dutela alako izaera berezi bat. Badaude mozorroak alde batetik, arroza beste aldetik, eta joaldunak. Eta joaldunak badira alako kategoria bat, baina adibidez Zubietan hori ezen gertatzen. Joaldunak baziren, baina ematen du mozorruen taldearen barruan zeudela. Eta hori gertatzen da ere beste herri batzutan. Adibidez, Behintzala Baienen ere atratzen ziren joaldunak izen horrekin, eta mozorruen artean mugitzen ziren mozorruak ziren ere bai. Hori aldatu joan da, eta orain bi herrietan, Behintzala Baien nik uste ez dira ateratzen, baina bai Zubietan bai Iturenen hor kategoria bihurtu dira, halako personai berezi bat, eta beste aldetik ateratzen dira mozorruak. Hori da aldaketan nagoenetako bat zentzu horretan. Gero izaletik ere bisitak, oin Ituren Zubieta, lehen, nonbait dokumentatu dugu, beste norabait ere bisitan joan izan direla, gisa horretakoak badira, baina bat izan liteke eta argazketan sumatzen dena, pausuaren azta, pausua eta beraz erritmorena, pausu luzeagoa ematen ikusten dira argazkiren batean. Bai, ikusten da. Soinuarekin oso errakit problema berien ikamikak izaten dituzte Ituren eta Aurtitzen artean. Argazkizaretan ikusten da nola ibiltzen diren pauso luzeekin, eta nik uste dut horrek eragin zuzena izango duela ataratzen den hotsaren. Eta, orain egiten dute pauso motzak, belauna eta sorbaldaren indarra nabarmenduz, eta lehenez, orduan nik uste dut hori aldatu joan doa. Baina, hori, orain oso garbi daukate adibidez Aurtitzen, haiek ezberdin jotzen dutela, bestekin konparatuz, eta hobe. Hori haien baina diferente izan da, zer maizago, sarriago, pauso motzago, erritmo biziagoan, edo motelagoan, zein da kontua, ez? Kontua da, bi kolpe ematen dutela momentu bakoitzean. Tata, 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 eta Iturenen da, tan, ez da horren garbi, ez da horren garbi. Baina hoi lehenagotik dator edo, evoluzio martxa, estilizazio bat ere? Ez dakit, identitate kontua bihurtu da nik uste dut hori. Beste gauza batzuk bezala. Baina, Iturengo eta Zubietako ezagik gara, eta lantzekora itzuliz, hor bai etena gehiagokoa, hor bai gerra ondoren behin aldi batez, eta noski, hor herrialde honetan asko egintzen zutenak tartean zudelako, egintzen zerbait ez, eta hor baduzu dokumentazio polita. Bai, legeak, edo agintea boletinen agertzen dena, asteko tamin debekua, 36an, gerra garaian, eta hor ere, herrikoek erraten zutena, bazuen bere zentzua, ez, urte horietan, gerrako urtetan, azken finean, mobilizatu egiten dituztenak gazteak dira. Orduan, 20 urteko tarteko, tartea dago, ez, 20 urte, 21 urtetik 40 urte da mobilizatzen dituztenez, jende gazte gutxi dago jauteriak ospatzeko. Baina, 29an eta 40an ja, behin betiko debekua dago, eta lata guztiz, 44. urtean, Balezpena, Uranga eta Iribarrenenek antolatzen dute jauteria modu nik uste dut hori, kuriositate folklorikoa eta argazkiak egiteko dokumentatzeko. Horren arira artikulotxo bat ateratzen da, eta geroztik debekua jarretzen du, gazteek, udaleko, maiordomoak eskatzen dute baimena 45 eta 46an ospatzeko eta ez dago modurik. Hortik, 20 urteko jausia emango da, berriz ere, eta badirudi ere hauen Urangaren eskuaren bitartez eta lortu zutela 74. urtean Barojatarrek berriz jauteria teatzea nodoko filmazio bat egiteko.
Iauteriez mintzo, iauterien azterketa eta ikasketa. Bereziki bi iauteri molde, Lantzekoa, Ituren da Zubietakoa, Carlos Irujo eta Mikel Ozkoidirekin ari gara hemen kulturgintzaren aldizkari honetan. Ituren da Zubietan ez da etenik izan, bai ordea lantzen, hor gerra ondotik, antzespen moduko bat, eta gero berriro etena, 74 bitarte, hor Karo Barojatarrak filmatzeko festa propio antolatu zuten, baina gero horri eutsi eta jarraipena eman diote herritarrek. Herrikoek aipatzen zutena da, galdera bada, adibidez nola ingurutzoa ez den galtzen, eta beraiek erraten zuten, ospatzen zutela iauteriak eta dantzak eta egiten zituztela, baina 74. urtean, Barojatarrek filmazioa egin nahi dutenez, egiten dutena da akorde batera iritsi gaztekin, bereziki Piok erraten zuena, filmazio eta filmikoki plano beagoak hartzeko eta azkenean adosten dute afariak eta baskariak ordainduko dizkietela, eta orduan hortik aurrera egiten dute, berak agintzen du zer egin behar duten, non jarriz, eskenak errepikatu eta bar. Badirudi, hor dago Julio, eta horren atzetik bediez ere ahozko informazioa biltzen da, eta bere idatzitan aipatzen duenaren arabera, ahozkotasunaren eta agureen inguruko informazioarekin osatzen dela. Hortaz, ez da gehiegi aldatzen, baina bai ordea nolabiteko lizentzia filmikoak hartzen dituztela, epaiketarena, edo mielotxinarritik kanpo joatera, eta lakoak. Baina, neurri orokorrean erritual nagusia mantentzen da. Eta ordutik aurrera, herritarrek errekuperatu zuten ja berehala? Bai. Eta errekuperatu zuten eta gerora gelditu den karnaval modua zein da, Karo Barojak sartutako innovazioak barne ditula edo berriz galdu dira? Horietako batzuk galdu egin dira, Egia da, iauteriak hortik aurrera oihartzun handia izango zuen, dokumental txiki bat hartzen dutela, hementxe bertan bilduta dagoena, eta horren ondoren hurrengo urteetan ja ospatzen da, egunkarietan aurrekoan 44koa egunkarian ateratzen ez bada ere, oso kuriosoa da, jakinik zeintzuk antolatu zuten, 74koa ja egunean bertan modoaren kontua zelarik eta Diario Navarran argitartzen dute. Eta, ospea horren handia da, zerta 76. urtean, saiakera bat dago ez herritik, baizik eta kanpotik dekalaratzerik dagoen bien de interes turistiko jai bezalase, gero, bertan bera gelditu zen kontua, baina oihartzun handia eta hortik aurrera inolako arazorik gabe egiten da. Eta errituala, oroar, gaur dagoen moduan, aldaketa asume batzu daude, aurreko urtetan ikus daiteke arropa gehiago txuriz, oraingoan txatxoak kolorea dute, hasiera batean erretzen zuten mielotxin kareta osorik, gero seagoia kareta badakizu edo jakin moduzuen moduan gorde egiten da, baina oroar nahiko fosilizatua gelditu egiten da iauteria. Arrakasta handia dute, esan dut, jendetsu izaten dela, jende golde handiak, Ituren da Zubietara, karnaval gara joietan, lantzen zer esanik ez, herria gainezka, iritsi ezin ere. Horiek dira gaurko egunean daudenak. Eta hemen planteatzen da, batetik, ondare inmaterial edo materiakabeko ondarearen kontzeptua. Eta karnaval hauek kontzeptu horren barrenean sartu, eta gainera, esango nuke, akreditazioa lortu. Zertarako komeni da, nola egin dezakegu, debate handia eta luzea litzake, baina laburrean, lau zertzela da nausi. Problematikoa. Figura hauek sortzen dira batez ere babesteko. Baina, kontuan izan behar dugu, guk dena konsideratzen dugula, seguruenik, ondarea, baina nivel hauetan, ondarea da horrela izendatzen dena bakarrik. Zera, guk tradiziotik jaso duguna, guretzat ondarea da. Baina figura administratiboa bezala, aukeratu behar da. Bestela dena izango zen ondarea, eta dena baldin bada ondarea ez da zer ondarea. Orduan, hortik, multz horretatik edo sustrai horretatik ateratzen dira nabarmenena. Eta hori da ondarea. Horrek ez du esan nahi, bestea ez denik, baina esparru administratiboan hori, atera behar da zerbait berezia hortik. Zertarako, babesteko. Kasu hauetan ikuste dut nahiko inauteri osasuntsuak direla, eta bere barne dinamika erabat sanoa dela eta indarrean daudela. Nik uste ez dutela behar inongo neurririk.
ez dakigu zehazki nondik atera den izendatzeko ordena edo iniziatiba, baina hor dago. Beti izango da zalantzaz eta aldatuz joan doa, zeba bestu dugu, aurtengoa ala 5 urte barrukoa. Bueno, momentuz pentsat eman dietetek aitorpen bat, edo akreditazio bat, ez dakit nola esan, diploma bat. Hemen, bueno, Nafarroko administrazioak egin atun, ez da? Eta, bueno, horrekin nahikoa da, horrekin ados zaudete edo ongo zinateke, horrekin ere kritikoa zerate? Bueno, bik esaten zailo, bik, ez boliografo baizik. Bien de interés cultural. Beraz, legeak, bueno, estatu mailako ondare legea 85. urtekoa da, eta hortan ja oinarritzen da, babes maila nagusiena bien de interés cultural dela, bai. Eta, Nafarroko ondare legea, 2005. urtekoak, gauza bera jasotzen du, deklarazio maila, hau da, babes maila altuena. Orain arte, beti babestu izan direnak izan dira ondare materiala, erresagoa delako, mugatuagoa delako, ez da horren aldakorra, aldaketak egon arren ere ez, eta bueno, hasiera batean soilik barrukoa, gero ere esparrua ingurukoa ere babesten da. Hau izan da, estreinekoz, Nafarroan eta beste leku askotan ere, materialik gabeko zerbait deklaratzen denean. Berez, legeak baditu edo inventariable, hau da, baditu maila ezberdinak, jakin dagoelako, inventario moduan, zerbait egiteko, erroldetxo bat bailitzan, edo eta babes maila altuena hau, horrek teorikoki materialak diren horietan ekiditzen ditu hainbat obra zerikusi nagusiarekin edo nagusiaren kontra baldin badoaz eta halakoak. Ondare ez materialan ez dago horren argi zer gerta daiteke. Berez, interes turistikoa horra agerian da. Hauek egiteko txosten historiko bat beharrezkoa da, hortaz, beraz, edozein motatako errolda du inventario, baina sakonagoa den zerbait bada. Orduan guk saiatu izan garena izan da, nolabaiteko bilakaera, Hemeretzi bukaeratik 20. mendean zehar zenolako bilakaerak izan dituen dokumentazio mota. Orduan, alde horretatik, behintzat, guk ados gaude dokumentazio hau, ikerketa hau aurrera eraman delako eta hor konstatazio moduan badagoen. Zer babestu? UNESCOk aipatzen duen bezalaxe ondarean, ez da bakarrik halako zerbait estatikoa baizik eta inmaterialari ematen diotela herritarrek beraiek balioztatu behar duten zerbait. Puesten balor izango litzatekeen halako zerbait, bai. Eta kasu honetan, herri honek, bi herri hauek oso barneatua dute, beraiena dela, erabiltzen dute, eta babestea jaia bezala, iauteri bezala, agian iauteri hauek izan daitezke nolabait aitzindari erran nahi dut, identitarioak ez, hemendik kanpo edo non ikastetxetan, ez bakarrik Euskal Herrian, eta kanpo ezagunak, eta nolabait iauteria segituan edo nori erraten diozu zio zer iauteritas, edo mielotxin eta segituan identifikatzen den zerbait da. Orduan, nik uste dut, legeak ematen duen babesaz gain, nik uste dut gutxienez egin izan den ikerketa eta txosten horrek bere balioa baduela, bai. Materiarik gabeko ondare, kontzeptu hori kultural hutsa den edo beste elementu eta beste interes batzuk, turismoarena, behaz ekonomikoa, talakoak ez daute diren nagusitzen, horiek ere egon litezke hor tartean. Geo toki txikiak jendez gainezka egiterakoan hor festak eta festa horien izaera itutzeko arriskua ere baita, beraz hortxe gelditzen da kuestioa. Momentuz behintzat panorama aldizkaria irakurri liteke, baita erakusketa bisitatu ere, ekainaren 6 bitarte hor zabalik honen baita. Carlos Irujo eta Mikel Oskoiri izan ditugu, eta iauteriak mintzo hemen kultura aldizkari honetan, kultura arloan Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur aldizkarian. Eusko ikaskuntza, jakitez.